Zigordia kalea San Frantziskorekin bat egiten duen lekutik hasita eta Ipar kalea Santa Marinan bukatu arte. Zarautzeko aldezarreko esparru hauek oinezkoentzat soilik jarriko dira. Gaur hasi dituzte proiektua gauzatzeko lanak, eta udal agintariek adierazi dutenez oso onuragarria izango da zarauztarrentzat. Herritarrentzako bizikalitate hobeago bat lortzia, gune lasai eta apropos bat sortu nahi dugu Zarauzko herriarentzako, era berean mugikortasun irizpideetan jerarkia batzuk badaude, eta jerarkia horietan oinezkoak dute lehentasuna guzti hontan. Lanen eragozpenak jasan behar arren, kalea oinezkoentzat ipintzeak on egingo diela uste dute dendariek. Gero guretzat oso ona izango dela. Ze peatonala danean, jentia lasaio ibiltzen da, begiratzen ditu eskaparatiak. Uste bai, ondo gelituko dela polita. 5 hilabete emango dituzte lanak egiten eta aurrekontua 750.000 euro pasa izango da. Hala ere, udalak azpimarratu du, diru laguntzak ere lortu dituztela. Egingo diren lanek eragingo dituzten trabak arintzeko 3 zatitan burutuko dira. Bat amaitu arte, ez da hasiko hurrengoa.